antzez lana abiarazten duen trikimailua nolabait bikoitza da, ezta? Batetik genituzke kazetariak, kazetariaren lana eta zeregina da galdera egokiak egitea, eta bestalde izango genuke kazetari hauen paradoxa edo kazetari hauen zirkustantzia beraie direnean galderak erantzun behar dituztenak dela poliziaren edo dela epailearen aurrean. Eta hori da paraleloki obra abiarazten duena. Batetik kazetaritzari egindako omenaldi badago, kazetaritzari buruz asko hitz egiten dute, zein den paperezko kazetarien eta paperezko egunkarien paraderoa gaur egun eta nola aldatu den eta bar, hori legoke batetik, eta bestalde ba, trama polizial, judizial hori ba, garaibatea bizi izan genuenok oso ongi gogoratzen duguna. Egia da badaudela estena oso gordinak eta hunkigarriak, impactanteak direnak eta gogorrak ere bai, eta bestalde idazle naizen aldetik badago baita ere arroztasun sentimendu hori saiestezina dena, ez da? Beti dago zuk paperean egin duzun hori ezur mamiturik ikusten duzunean ahots eta haragi eginik ba, sortzen dizu holako arroztasun sentimendu berezi bat. Askotan ez da erreza izaten eta 12 pertsona hemen estenatokian egoteak ba beti poza handia ematen du eta indarra handia ere bai lan egiteko orduan, gaia kontuan eukita, ba niretzako ba oso polita, oso barruko gauza bat izan da. Aspalditik genbiltzan baita ere, ba bueno, egunkariako itxierari buruz hitz egiteko goguarekin eta Fernando aspalditik hasi izan Arkaitzekin berbetan eta ba bueno, ba ber gidoi bat egitekotan eta horri bili ginen eta bueno, baita ere poza alde hortatik, ba azkenean ba hemen daukagulako eta datorren astean estrenua daukagulako, ez? Politia izan da, ze oso, bueno, ba, nire barrutik urrun dagoen persona bat dalako, baina beti ere olako personaiak egitea oso politia da, aberasgarria da, eta historio honetan, ba, hain zorrotza izatea, eta oso personai ba, garbia, eta oso garbi daukana zen nahi duen, eta noa jun nahi duen, eta orduan, ba, bueno, estilo aldetik ba gustora eta gustora ditu naiz. Oso unkituta, realismo handiz egindako obra bada, batik bat torturarekin lotura daukaten alde guzti horietan, oso lan polita egin dute. Oso eskertuta nago, eta gaude ere uste izan dut, zake dela baita ere gaude tantakarekin induen lanarekin, lan zaila da, lan konprometitua da. Kontatzen duten gordintasunarekin kontatzea oso zaila eta komplikatu da. Eta lan bikaina egiten dute, bai zuzen lehitz aldetik, bai gidoi aldetik, Fernando Bernuesen lana eta Arkaitzen lana gidoietan, eta gero aktoren lana ere bai, eta gero gainera da produzio handi bat da, eta 10-11 aktore daude, gaur egun oso zaila ikustea horren produzio handia, eta oso ondo egin da dago. Oso ni emozionatu naute asko. Oso ondo islatzen ditu gure ofizioko tasunak eta keriak ere bai, ez? Eta gero erradazio baten dauden harreman tipologia horiek ere hoien radiografia oso politia egin dute bai, Arkaizkano bere geduetan, da Ferrantok eta bere aktoren lantaldeak, ez? Orduan, bueno, oso erresa da ikustea beretako erradazio bat, paperezko erradazio batean oso goza politia indute, orduan gure askotan atera diate irrifarra gure ofizioaren zenbait parte ukitu dituztenean da, bai, oso politia, gure ofizioari buruzko ere bada. Carmelo Beramendi eta gero buke, Tolosa esatu eta bigarren deitura, baina berez aktoreak eparrazi eta solan politia eten du. Atzo jakin nuen Urduri zebilera gu gentozelako eta nien entorrelako eta etxekilako nola hartuko tenuen bere papera, baina, bueno, esan diot berari bukatutako oso ondo egiten duela lan faltatzea joa hilapizkat, kizkurtzea, baina oso lan politia egiten du. Eta talde osoak egiten du oso lan ikana harria. Nik animatu nazaitu usteet, obra bikusi, beste batzuk ere bai, baina obra bikusi, gozatu obrarekin, obra oso errela da, baina Donostiko, Ehunkari Auziak, Donostiko kaleak bete zituen bezala, orain da garaia, Euskal Herriko antzokiak betetzeko obra honekin.